zen txame, irratian eta horrelakoak, ez da. Eta baita, badakitzu, organista, joten zuen, bai elizan, bai beretxean, eta orduko pasaten ginenean, ba, elditzen ginen, piano entzuten, eta hori zelako hau zapolitu, Mozart edo zo, eta antxe ikasi duen, Mozart, Beethoven, Bach, izena, Bach izen, batx, batx. Bueno, nire eta pianoa izan da, nire espie, nire instrumentua ez da. Hortik aparte organoa ere, jodo, txistu ere, txistulari ere izan naiz, eta baina, bueno, ba, niretatik ba, nirea aurkituko nuke, piano. Ba, niretzat, New Yorke juia eskola. Horra joatea nahi izan nuen, eta gotzaiak ez zidan utzi. Ba, niretzat, musikarroan, bi musikari daude, orbitatik kanpora irteten direna. Bata da, Sebastian Bach. Eta bestea, Vicente Goikoetxea. Bai, zeuten du, baina ezakon, ezakon kiena. Eta gustoko bueno, duzu, ba? Modernoa, zan edo, gaur egungo egitek egiten dutena, hori gara baina, baina ezagutzen dut, goi mailako, hau da, orkesta egiten dutena. Eurovisionen, abesten dutena hori, hori dut, ezagutzen dut. Zaten dago, nire eskuetan dut izun gauza hori, eta sortu duen Gasteizko, Gasteiz orkesta. Zorionez, orkesta oso polita, inguruko musiko, euskaldeko musiko gazte egin, osatu talkoa, eta oso polita izan zen esperientzia hori, baina ez zuen Pepe Cuerdak inorako laguntzarik aurkitu. Ba, lehen da bizen, gaur egun teknikak ba, behar ezka dira. Nire denboretan eta nire ikasle gainera esaten nien, arkatza aipatu du horren, eta esaten nien. Kurtzoaren hasiera erakutsi behar didazue arkatza osoa. Eta kurtzo bukaeran horra murriztuta, ebatokazue eta aprobatzen. Horrek esan nahi du, lan egin behar dela eta hori gastatu egin behar dela. Gaur egun, ba, eta musika horrela idazten, gaur egun ba, ordenagailuak eta ditu eta programa oso, oso politak. Eta nik asko erabiltzen. Filosofia ematen dizuako pentsakera sakon baten oinarriak izatea eta gauza guztiekin kritiko izatea eta gauza bat entzuten duzunean eta onartu baino lehen pentsate kritika bat egitea eta horrelako maila bat ikintzen dizu filosofia gauzak onartzeko edo pentsatzeko onartu baino lehen. Historian eta unibertsuan galdera sortzen dira, galdera batzuk. Eta batzuetan erantzunak aurkitzen dituzu. Eta beste batzuetan ez. Eta galdera hori buruz zer egiten duzu, ba, transzendentzia bat, ote dago, gabeintze, irten bide bat dago, ba, transzendentzia batean pentsatzeko. Hori da, gauza hori ez da. Gero hortik aparte dator, ja, erlijioak. Erlijioak hori kodifikatzen du, harreman, honek izan ditut, baina adiskide bezala, zer ikusten dut, gaur egungo galderei erantzunik diote eta ditut oso adiskide minak, zarkaterako Felix Plater, oso nire kurtso laguna oso adiskidea, eta hori elitzen sartuta da baina egurren bat. Eta nik nahi izan honi, zu hor bizitu zaitu, baina nik kanpora.